Bueno, sabijunaz eta gazteara etorrinaz, esan doztielako ba, erronka bat daukiela prestatuan eurotzako 0-0 iru deitu dabe, eta ez dakiz erdan, iru segundutan musikaren bat edo, oso zerre asmatu behar doala, así que bueno, neu prest! Bale, badakit 21 Pilots dala, esango neuke Morph, esango da. Dua Lipa, izan lehi, Dua Liparen, Dua Liparen. Ah, izan bura ez dakit. Badakit abestia, baina... Levitating, egia da... Bai, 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 bueno. Vale, Bruno Mars eta Anderson .Paak. Lo dudo, Joder, ese charrana ese ni se murió en saco. Ay. Ese no te entzuna por chulo que yo. Ah, bye, bye, bye. Leave the door open, no la cosa ser. ¿Se nada? Telepatía. Ah, bestia, yeah. No estoy en dudas. Cagüen. Bye. Saiatzen naiz, Melina Gris. Esan ez. Ez da saiatzen naiz. Coño. No, zurita. Parikatu. Joder, bai, ostras. Bestek zer, bestek zer, bestek zer. Bargatu, bargatu, bargatu. The Weeknd, aki The Weeknd dala, baina zea bestia. Blinding Lights. Blinding Lights. Tangana, hace Tangana, antes de morir. Rosalías. Antes de morir. Antes de morirme, antes de morirme. En la disco. Nati Peluso, delito ditzen da, ezta? Hasti hori. Boa, zelako disko txarra. Ba, ez dakit zer da, maia guztatzen jat asko. Ezin dut entzun beste iru segundu. A ver. Vale. Denbora gelditu dupla. Mundua gelditu, ez? Mundua geldi hori, mundua geldi dupla, bai. Botako nago Euskal Herritik. Euskal taldeek. Hori da Rush. Jo, asko entzun dut abesti hori. Ze txarrana zen izin buruentzako. Ez dakit, asko gustaten jatuan artista da, baina ez dakit zein dan abesti. Missing you crazy, yeah! Bueno, ikusi dozue izentako nahezela desastre puta bat, benetan dinotzuet. Baina, bueno, superando pasadot, eta benetan zuek entzun behar dozuena, eta egin behar dozuena da neure 003 mixtape diskoa entzun, zeuena egin, eta hor daukazue, plataforma digitalan guztietan, beraz, gozatu. Gaztea.